zoritxarrez aurreko ikasturtean, azken hiruhilekoa etxean pasa genuen, eta irakasleak bueltatu ginen kainean, eta orduan etapa desberdinen artean hausnarketak egitea tokatzen. Zitzaigun hori urtero egiten dugu. Ikusi genuen puntu ahul batzuk genituela, teknologiak asko lagundu ziguten, baina puntu ahul batzuk zeudela, eta orduan hori lanketa bat egin genuen, eta irailean etorri ginean ikastolara, martxan zerbait jarri behar genuela eta proposatu edo irutu zitzaigun egokia, laugarren mailako ikasleak, helduenak direnak ikastolan, talier ordu horretan zerbait egitea. Kaixo, Manes Peña ditzen naiz, DBH laugarren mailan nago eta 15 urte ditut. Zurekin urte osoan egingo naiz harremanetan, hitz egiten eta zure lanetan laguntzen. Eta egiten dugu jartzen gara kontaktuan edo hitz egite dugu LH lehenengo mailakoekin, adibidez Gabonetan beraiek batzuk etxean ez dute euskara zentzuten eta horrela gure ipuinekin eta hola euskara zentzuteko eta baita ere beraientzat handiekin hitz egiteko eta hola. Behin batean baziren erbi bat eta dordoka bat. Erbiak oso azkarra zenez dordokari esan zion. Aizu, zer iruditzen zaizu lasterketa bat egiten badugu? Ohitura estaltzeko batez ere zen erresa da hizkuntza bat hastea batez ere etxean ez denean hitz egiten eta hainbeste denbora pasata etxean inorrekin hitz egin gabe hizkuntza bat azkenean gero kanpora ateratzerakoan ere ahaztu zaizu hizkuntza orduan pixkat beraiei behartzeko edo bultzatzeko eta eginarazteko euskara berriro erabiltzen hastea. Hau korapilo hau zuk saiatzea trebatzen zaitut. Ea, han goian, balkoian, idoia, hor bertan, kartetan, donbeltan. Hemen badakigu gure ikasle zaharrenak edo helduenak euskararen erabileran lana daukagula hortan, ez? Baina ikusi duguna da txikiagokin hitz egiten dutenean jarrera aldatu egiten dutela eta nik zorionduko nituzke egiten ari diren jarrerarekin. Asko saiatzen ari dira gure txiki hauek euskararen erabileran eta motibatzen. Egin ditugu jolas batzuk DBH-koekin eta gero bideollamada batzuk. Eta gero ere prestatu dizkigute jolas batzuk, adibidez, kafut. Ez dago egina, zer da? Lehengoan nire taldearekin joan ginen gela batetara eta ginen un bideo bat. Eta nik esan nien urte betetzea zirela eta abestu genuen Hasieran niri ume txikiekin hitz egitea ez zitzaidan gustatzen, baina lehenengo bideietan ohitzen zara eta horrela, igual ikasiet ume txikiekin hitz egiten edo da. Beraientzako ez da erresa, batzueri, umeekiko harreman hori igual ez zaielako gustatzen, beste batzuk oso gustora egoten dira, umeak asko oso umezaleak direlako, baina nik esango nuke gogoratzea, beraiek zer ziran eta noraino iritsi diran, adibidez irakurketarako prestatu dizkieten lanak, para egiten zuten, nola ez dakitela irakurtzen, zuek ere ala zinaten eta zuek ere urte askotan zehar egin dezuen lanagatik ikasi dezu, orduan pixka bat hori gogoratu, elkarbizitza sustatu, lankidetza, taldeak lan egitea, txikiekin empatizatzea, uste dut hor badagoela balio erantzi asko.
batzutan, zerbait idazterakoan, letra larriz idatzi behar zaie, beraiek hori landu dutelako eta letra xeaz orain hasi dira lantzen. Gero ere bai hitz egiterakoan beraiek ulertzeko modu errex batean hitz egin behar zaie. Bai. Handiek lagunduko zidaten zerbait ez banuen ulertzen. Baina horrekin batera orain ikusten ari gera ez, sortzen dela, oso harreman polita sortzen dela. Beti egin izan dugu, ez? Urtero beti egin ditugu jarduerak kidetzak, ze asko gustatzen zaigu eta asko sinisten dugu ez, adin desberdinen tarteetan sortzen den giroa euskararen erabileran. Baina beti egin ditugu oso puntualak, ez? Eta hau ikusten ari gera, kurtso hasieratik, kurtso bukaerara, erreferente berdina izatean, konplizidade hori edo sortzen dela, ez? Eta harreman polita sortzen dela. Naiz eta gure txikiek beraiekin egon nahi dute, aurrez aurre eta aurten ezin izango da, pena hori badute. Datorren urtean nahi dut beraiekin egon, baina bideodegiak aurten bezala ez.